15 urtetik gora badia, Oporra Bakean ekimena Tolosaldean izaten deula. Helburu orokorra 2 hilabetez bada ere, 7 eta 12 urte bitarteko Saharar kanpamenduetako haurrak desertutik ateratzea da. Gure kasuan, Tolosaldeara ekarriz. Udarako hilabeteetan pairatzen dituzten 50 gradutik gorako temperaturaz babesteaz gain, oinarrizko osasun arazoa konpontzeko mediku azterketak eta elikadura gabeziaren ondorioei aurre egiten zaie. Argi dago, eskarmentuak hala esaten digulako, elkarbizitzan esperientzia hau bai aurra jasotzen duen familiarentzat eta bai aur sahararrentzat bientzat izaten dela aberasgarri. Guztiok ikasten baitugu urtero esperientzia honetatik. Bizitzeko modu berri bat deskubritzen dute haiek eta guk balore eta sentsazio berriak ezagutzen ditugu, gauza txikien balorez jabetuz. Tolosaldeko udal ordezkariok ordea ez dugu programa honetan lehen aipatu dituran helburu eta onurengatik soilik parte hartzen. Programa honekiko gure atxikimendua irizpide politikoetan ere oinarritzen da. Saharar herriak azken hamarkadetan pairatzen ari duen injustizia eta ahazturaren aurrean gure borondatea izan da amaitzear dagoen legaldi honetan Saharar herriari eta euren arazoei bozgorailua jartzea. Horrela, Tolosaldean 11 adibide esanguratsu izan dira, gure konpromiso hori berretsiz. Programa hau eta beste hainbat ekimen, babestea beraz, ezinbestekoak dira guretzat, baina baita, egoeraren salaketa eta dagokionari bere ardurak betearaztea ere bai. Arrazoi guzti hauengatik Tolosaldeko familiei dei bat egiten diegu eta animatzen ditugu beraien etxeetan haur hauek hartzera. Haurrak ekaina amaieran etorriko lirateke eta abuztua amaiera arte bertan izango ditugu, eskualdean. Mendik interesa duten herritarrei dei egiten diegu beraz, jar daitezela eskualdeko udaletako gizarte zerbitzuekin harremanetan eta beraiek gustu handiz azalduko die, programa honen nondik norakoak, zein dien bete beharrak, zein dien. Beraz, programa honetan nahi duen orok parte hartu dezake, behar den bakarra denbora pixkat, gogoa eta elkartasuna asko. Ea urtero esaten dugu programa honen azkeneko aldia den, ezta? Azkeneko aldiz izaten ditugun haur hauek hemen. Eta hemendik aurrea beraien lur aske hortan ikusteko aukera dugun. Hori da behintzat guk hemendik opa dieguna.